armi-armaren algoritmoa, 2. Bideo honetan, hondarra ikertuko dugu eta hondarra banatzen jarraituko dugu. Demagun, egoerak aztertu ondoren, ikusi dugula hondarra kasu guztietan banatu daitekeela. Metroak direlako, dirua delako, kiloak direlako, bai? Banatu daitezkeen unitateak direlako. Kasu honetan, zati lau egiten dugunean eta hondarra 2 denean esaten dugunean, esan dezakegu oraindikan 2 lauren banatzeko geratzen zaizkigula. 2 lauren erdiaren baliokidea da, beraz, 0,50. Erantzun zehatza izango litzateke 38,50. Bigarren kasuan, esan dugu hondarra 4 dela, baina izango litzateke 4,6 dela 2 herenen baliokidea, erantzuna 0,6 txapela, beraz, 32,6 txapela. Hirugarren egoeran, 8 dugu sobratzen zaiguna, eta zatiki unitarioak ikartu genuenean, ikasi genuen 8 0,125 dela. Beraz, erantzun zehatza, 48,125. Azkeneko egoera honetan, 3 8 izango dira geratzen zaizkigunak oraindikan banatzeko, 3 5 izango dira banatzeko geratzen zaizkigunak, zati 5 delako, 5 0,20 denez, 3 5 0,60. Beraz, erantzuna 168,20.